Goierriko bertsozale elkartea aurkeztu zuten pasaden ostiralean Igartzan, eta elkartearen asmoak azaldu zituzten. 1982 urten sortu zen bertso eskola, eta ordutik Goierriko bertso eskola modua ezagutu da, baino orain belaunaldi aldaketa baten gaude eta horrekin batea elkartea ere berritu egin dugu. Orduan, izen berria jarri diogu. Eta bertso eskola izan ordez, Goierriko bertsozale elkartea izango da. Izena aldatzekin batea, pixkat eremu ere zabaldu egin dugu. Orain arte Urretxu Zumarra eta Legazpikin elkarlanen aitzen ginen, baina hemendik aurrea gure helburu izango da behaiekin bat inda aitzea, elkarrekin. Irudi ere aldatu diogu elkartei. Hortako, lehiaketa bat antolatu genuen, Goierriko gazten arten, eta bere garaien bertso eskolan ibili izan odei igualen irudi aukeratu genuen, eta orain hori da gure irudi berria. Eta hori izan da pixkat aurkeztu deguna, bai? Aurten aldaketakin batea erabaki dugu zabaltzea bertsolaritzako eremu gehiota. Eta orduan saiok, ekimenak eta beste hainbat gauzen goitugu. Baina alare bertso eskolatan zentratzen gara bai, eta oin dauzkeu 8 herri, eta hori bai helduk eta bai gaztek. Eta hori, oain matrikulazio kanpaina zabalik dago urrien abekar arte, eta 8 herri horietaz gain zabaldu nahiko genuke herri gehiota albaldin bada, hasi que animau nahi donak animatza dauke. Eta hori, oain arte lanen eta ibili denai eskerrak eman nahi genizkiege bestalde, lan asko indutelako urtetan. Eta hori, eta jendea animau oain atek zabali daude eta animau. Talde berri bat hasi gea lanen, pixkat errelebo aldaketa hortan, baina jendea animatu nahi dugu gure talden parte hartzea eta bertso eskolan ibili edo bertso zalen bezala parte hartu, erreferentzi berri bat sortu nahiko genuke. Alde batetik bertxotan ikasiko luke, bai, eta horrek dakartzan abantaila ugarikin, ez? Esan nahi dut, ez da bakarrik bertsolari formatzea helburua, azkenen hizkuntza lantzen da, lagun arte bat ere sustatzen saiatzen gea. Zaletzea. Bai, zaletzea. Eta adibidez, aurten hasi gea heldukin ere, bai, heldu hasi berrikin, eta hoien kasun ere pixkat helburua da azkenen, bertsozale giro hori Goierrin bultzatzea, eta lagun arte berrik sortzea, ondo pasatzea, eta helburu horiek.